Kaixo, egunon, ongi etorri guztioi gaur zuei eskerrak emateko eta zuen lan hori omentzeko egingo dugun ekitaldi honetara. Hori eskatu nahi nizuen, oraindik eserita ez zaudetenak, zuen tokietan esertzen joateko pixkanaka. Ekitaldi hau gaur oso modu berezian hasiko dugu, musikarekin. Siberun bagire, ta Bizkaian bagara, baita ere Lapurdita Nafarra. La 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 la, hey! Guztiok gara euskaldun, guztiok anaiak gara, naiz eta hitz ezberdinez, bat bera dugu hizkera. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaiak gara, naiz eta hitz ezberdinez, bat bera dugu hizkera, bat bera dugu hizkera, bat bera dugu. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire, ta Bizkaian bagara. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire, ta Bizkaian bagara, baita ere Lapurdita Nafarra. Papara papapa, ridum duparu duia, Eskerrik asko. Hau festa! Ez dakit zer pasatzen den azken aldiontan, jendea zidela dantzatzen zarritan. Zerbait ikusteko dubi falta direlakoz, recuento generalean. Sari, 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 sari. Sari, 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 sari. Sari, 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 sari. Viva tu, viva tu, viva tu.
Ratunkoak ziren emititzen zuzenean paella jango zutela eta piti eta zarri bere muturretan saltzen zeudela konturatu gabean Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Bibatu, bibatu, bibatu Zaila dugu sortzea Doinu gozagori Sarri diorria txampainako espaturi Iruñon kantzierroa da zentzierroa Mezapi gorria zerua duestatzen Ez da pasatzen den azken aldiotan Jendea zitela dantzatzen sarritan Zerbait ikusteko adubi falta direlako Recuerdo generalean Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Bibatu, bibatu, bibatu Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Kriston martxalabi Sarri, sarri Oh yeah Dum dum du bada dum du bada dum du bada dum du bada dum Sarum du bada dum Sarum du bada dum Sarum du bada dum Ez dira betiko garai honenak Azken finean gizaki hutsa gara Barearen ostean datore kaitza Uda berririk ez guretzat Denborak aurrera eten gabian Ta orain ezin utzi izan ginana Rutinaren morroia bihurtu gara Maizia lehen baino lehen aska gaiteza Sarum, sarum Sarum, sarum Sarum, sarum Sarum, sarum O hartu gabe heldu gara mugara O arte gabe eldrun bilakatuta Da mundua jautsi zaigu gainera Maitia lehen baino lehen aska gaitezan Rutinaren morroia bihurtu gara Bila dezagun beste lekuetan Bai, zindagizut, ez dizudara inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu daraztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela bizitzaren onena, baina orain, maitialen baino lehen,
aska gaitezan. Aska gaitezan. Zaran bai, zindagizun, zindagizun, inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu darastu inoiz, aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain, maitia lehen baino lehen, aska gaitezan. Bueno, alde egin digute, baina txalo bat merezi dute eta demode kuartet dira beraiek, txalo handi bat. Bueno, pixkanaka lau mikrofonoak kenduko dituzte. Ea, tokia egingo dugu. Oso ondo dakizu, gaur zertarako bildu garen hemen, lehen ere nolabait esan dizuet, zuei, bereziki jubilazioa aurten hartu duzuenoi edo oraindik ere hartuko duzuenei agur esateko eta bereziki eskerrak eman eta zuek urte guzti hauetan egin duzuen lan hori omentzeko. Badakizu ekitaldi hau gobernantzako eta gizartearekiko komunikazioko departamentuko funtzio publikoko zuzendaritza nagusiak antolatzen duela eta beraien hitzetan dakit benetan platzerra dela gaur zuek guztiok hemen izatea. Eskerrak ematea bai, omenaldi txiki hau egitea ere bai, baina oso kuriosoa da, hortik iskinetik begira egon naiz, eta zuen artean gaur ikusten da bereziki zuen irrifarreak, zuen besarkadak, badelako ere gaur, dagoeneko urte honetan zehar joan zaretenok, berriz ere zuen lankideekin elkartzeko garaia. Enseguida comenzaremos a entregar estos pequeños presentes, estos pequeños regalos que esperemos que os hagan recordar los buenos. Vamos a dejar en buenos momentos que habéis pasado trabajando para la Diputación Foral de Guipúzcoa. Antes de comenzar, de todas formas, queremos que veáis un vídeo breve. Hemos tratado de recoger en este vídeo las vivencias y las sensaciones, espero que de todos, o por lo menos de la gran mayoría de vosotros, eso sí, a través de unos pocos compañeros y compañeras. Entré en Diputación en el año 1982 y llevo trabajando 33 años. He pasado concretamente 33 años trabajando en la Diputación Foral de Guipúzcoa. Orain dela 33 urte gutxi gora behera lanean hasi nintzen eta beti izan naiz nekazal departamentuan lan egina. 32 urte edo 34. Bueno, yo ingresé en la Diputación el 2 de julio de 1985. Bueno, suhitzaile bezala eta 8 urtetan, hor galdun dira. Diputazioan orain dela 35 urte sartu nintzen. Noiz behinka urtea betetzen den garaian, gure artean egiten ditugula baskaritxoak eta hor pasatzen ditu gure anekdota hobenak. Como de pronto empezó a salir 20 metros de agua, salimos todos corriendo por toda el monte para arriba y me acuerdo que un bombero de Tolosa solo hacía que decir ¡oh, sale agua y no hace falta ni bomba! Y el tío corría y venga a gritar eso. Hori kulturarako batzar nagusiak ez! Olako karrasiak Imanol Murak adierazten Kolomitzena kulturneko egoitza kulturarako edo herritar guztientzako izan beharko zala eta ez batzar nagusiak ipintzeko. Para mí ha sido un trabajo muy bueno. Yo de formación soy geólogo y me ha permitido trabajar un poco en el ámbito mío, dentro de, sobre todo el mundo del agua, y han sido, yo creo que muy enriquecedor. He tenido mucho trabajo de campo, también de oficina, y he conocido a mucha gente con mucha valía que me han enseñado muchas cosas.
lana eta lanlekua aparta izan da. Lan honek eman dit aukera, nik ikasi ditutan disiplinak, bai erizaintza eta bai psikologia bertan garatzeko eta nire erronkarik onenak bertan jorratzeko. Me voy contento porque incluso he participado o me he involucrado en proyectos, por suerte, que han sido importantes para Guipúzcoa, ¿no? O sea, y que eso algún día, pues bueno, por ejemplo, yo tengo un nieto y se lo podré contar, ¿no? O sea, porque es así. Hombre, me llevo muchas cosas, algunos disgustos, muchas alegrías, amigos, bien, han sido años fructíferos. Nik oso oroimen onak daramatzat. Pentsatzen dut suerte ona izan dudala. Jende oso emankorra eta eraginkorra aurkitu dudalako eta gaur egun lagun minak dauzkat diputazioan ere. Ahora ya no me acuerdo prácticamente nada de la época de trabajo. Lo único, el domingo, todavía de vez en cuando pienso, oye, si mañana tengo que trabajar y tengo que hacer un poco una toma de conciencia para decir, no, que ya no trabajo. Entonces me pongo muy contento, claro. 2 hilabete da maizkit gaur justu jubilatu bezala eta oporretan sentitzen naiz. Y me reparto el tiempo entre estudiar, escribir y hacer deporte. Y de vez en cuando viajar. Azteko deusez, ez dela zer egin behar. Deusez, zer gabe egon, aber zer den hori. Eta aber hori, burutik kezkak edo kentzen baldin baditut, ea zer gertatzen den ikustea. Momentu honetan ingleseko klasekin hasi naiz, baita ere ostiralero juten naiz senderismo egitea talde batekin. Bueno, eta aspertzeko denbora ez daukat. Eguneroko, haizea noa jotzen duen, zapilla zabalduta, area. Pues a mis compañeros les diría evidentemente que sigan trabajando con ganas, que tienen muchas cosas por hacer. Esango nieke berak izan direla niretzako ezinbestekoak. Berak izan dialako nire laneko helburua, nire lanaren iturria eta berak erreztu didatela nik egunero egin behar nuen lana. Egunero disfrutatzea, bere eguneroko bizitzarekin, lana garrantzitsuela, baina baita ere lanetik aparte badaudela beste zenbait gauz pertsona osatzeko. Leialtasun minimoa firmarako, diputazioarentzako gorde behar degula. Zinean, diputazioa ez da kanpoan dagoen ente bat, gu gehala. Gaur egunean nahiko ondo babestuta gaudenez, ekipamentu pertsonalean elkarren begirada ere oso garrantzitsua da, orduan elkarrei asko zaintzeko. Lan egiten dugu gogokin eta gustora. Eta orduan esango nieke, animo gutxi behar dute, baina animatuko nieke jarraitzeko horrela. Esango nieke disfrutatzeko eta beraiek ere iritsiko zaiela jubilatzeko ordua, lasai egoteko. Bihotzez, eskerrik asko bihotzez, bideo egiten lagundu diguzuen hoi, eta lehen esan bezala, eskerrik asko zuen bizitza, lan bizitza, Gipuzkoako Foru Aldundiari eskaini diozuen hoi. Bideoren amaieran habéis visto una larga lista de nombres, ahí están todos los nombres de todas las personas que os sabéis que se han jubilado este año de la Diputación Foral de Guipúzcoa. A todos vosotros, los que estáis aquí, evidentemente, os vamos a hacer entrega de estos pequeños regalos conmemorativos, pero hay varias personas que no han podido venir, así que antes de comenzar con esta entrega, pues lo que sí nos gustaría es que por lo menos escuchemos o podamos decir hoy todos los nombres de las personas que os habéis retirado. Lehenik eta behin,
hau izan zen joan den urtean momentu hunkigarrienetako bat, aurten ere bai, bada emakume bat erretiro hartu aurretik hil egin dena, beraz, besarkada oso beroa, Inmaculada de la Riba Garriga familiari, bere familiak ezin izan du gaur ona etorri, beraz, helaraziko zaizkio oparitxoak. Y hay también varias personas que homenajeamos hoy y que no han podido asistir al acto, pero también las queremos mencionar, así que un poquito de paciencia porque va una lista bastante larga de nombres. Son Isabel Sexmilo Londris, Jesús Zufiría Letemendía, Ana María Aizpurua Galdeano, Francisco Juan Alday Figueroa, Arantxa Chopeitia Gómez, María Luz García Pérez, José Antonio Garín Echeverría, Pedro María Olasagasti Fernández, María Ángela Pro González, María del Carmen Villanueva Lanza, José Manuel Arana Gárate, Javier Urzelay Loinaz, Elena Aguirre Zabala Gurruchaga, Ignacio María Velástegui Durañona, Francisco Javier de Miguel Salaverría, María Nieves Retolaza González y Begoña Vilas Morales. Como os decimos, estas son las personas que se han jubilado, pero que hoy no han podido asistir a este acto a recoger este pequeño obsequio. Y ahora sí, para todos los que estamos, vamos a seguir, no iba a decir comenzar este acto, no, pero vamos a seguir, y para ello lo que vamos a hacer es dar la palabra al diputado general de Gipuzkoa, Markel Olano, nahi duzunean. Bai, txalo bat, mesedez. Bueno, egunon guztioi, eta nire hitz labur batzuk bereziki zoriontzeko jubilatu zareten guztioi. Hain zuzen ere, gaur egun pozgarria delako, denago, esaten zuen olatzeko aurkezleak, irribarria dagoela guztion hauetan, egia da, azkenean jubilatu izatea, jubilatzeko zortze hori edukitzea, bizitzan fase berri baten sartzea dela, baina fase horretara sartzen zerala urte pila batean gogotik lan egin ondoren. Beraz, pixka bat da bizitzan egindakoa, guzti hori rekonozitzeko une bat, eta nik uste dut diputatu nagusi bezala niri tokatzen zaila rekonozimentu hori, Gipuzkoar guztion artean zuen ganatzea, zuei esatea. Por lo tanto, simplemente el concepto del reconocimiento del trabajo realizado, el hecho de que habéis sido la cara y los ojos de la institución de la Diputación ante la gente, ante los ciudadanos y las ciudadanas del territorio. Yo creo que eso es muy importante. Se hablaba en el vídeo de las personas. Yo creo que el día de hoy estamos reconociendo a las 61 personas que se han jubilado y a la persona que falleció, desgraciadamente. 62 personas en total, en un proceso de rejuvenecimiento galopante de esta institución. Se habla de que en 10 años la mitad de las personas trabajadoras en la Diputación se jubilarán y, por tanto, tendrán que entrar nuevos, jóvenes, a ocupar esos espacios. Hori danetzako ideaik importanteena, ez? Honek jarraitu egiten du, importantea da gizartea, importantea da erakundea, baina batez ere importantea zarete pertsonak. Eta pertsona horiek egin duten funtzio hori azpimarratzeretzako importantea da. Harremanak hor daude, harremanak mantendu ingo gira. Nik uste dut guztion obligazioa baita ere dela orain arte egon diren vinkulazio horiek mantentzea, baina zuek daukazu une honetan etorkizunari begira, urrats berri bat emateko, fase berri bat, eta nik uste dut hori ilusio osatzea ere opa dizuegula. Besterik gabe, ekitaldi honekin jarraitu egingo dugu, baina nire partetik behintzet berriro ere zorionak eta eskerrik asko. Diputatu nagusiak ez ditu inondik inora bere lanak bukatuz, eskertuko dizugu opari guztiak ematerakoan gurekin egotea. Vamos a ir poco a poco llamándoos a todos, lo vamos a hacer por departamentos, así que primero vamos a pedir al diputado correspondiente que nos acompañe, os daremos el regalo, acordaros de que esto es muy importante, foto. Os ponéis en la mitad de los dos diputados, plasta, aquí Jesús María nos sacará la foto y listo, ¿conforme? Venga, va, pixkanaka. Mesedez, zaholtzan behar dugu, Denis Itxaso jauna, Departamento de Cultura, Turismo, Juventud y Deportes. Eta datorrela, Nieves Pejenaute González. Berotu, eskuak txalo asko egingo dugu, eta?
Oso ondo. Eskerrik asko Nieves. Datorrela Francisco Javier López Landache Frantzi. Oso ondo. Itxaso jauna, zure departamentua, listo, eskerrik asko. Imanol Lasa mesedez, gobernantzako eta gizartearekiko komunikazioko departamentuarekin hasiko gara. Juan Ramón Jodar Arruiz. Antonio Rael Redondo. Ramón Zapirain Salaberria. Iñaki Tellería Astigarraga. Oso. Juan Antonio Agirre Iribar. Jesús Garay Uribe Etxebarria. Maitane Otamendi Etxandi. Eskerrik asko. Antxoni Bargutxi Otermin. Pilar Mujica Dorronsoro. Ignacio Chacón Pacheco. Eta Julio Gil Aparicio. Lasa jauna, eskerrik asko. Ekonomia sustapeneko, landa inguruneko eta lurralde orekako departamentua orain, Ainhoa Izpuru mesedez. Eta abiatuko gara, Andoni Urbieta Arantzasti. Eskerrik asko. Miguel Ibáñez San Román. Mirengurutze Peña Iriondo.
Íñigo Oliveros Brunetón. Eta departamentu honetan, azkena Carlos Boix Estrada. Oso ondo, eskerrik asko. Ainhoa Aizpuru, zuri ere eskerrak. Mugikortasuneko eta lurralde antolaketako departamentua, beraz, Marisol Garmendia, mesedez. Eta departamentuan lehena, Margarita Balda Saldize. Antonio Barbarín Jurio. José Ramón Urdanpileta Arbaizagoitia. Garmendia Anderea, amaitu dugu zure departamentuarekin, eskerrik asko. Departamento de Hacienda y Finanzas, mesedez, Javier Larrañaga, zatoz. Guazen ba, Francisco Javier Etxeberria Salvarredi. José Ignacio Arana Zubizarreta. Magdalena Chico Atilano. Mira. Gorka Corral Alza. Juan Ignacio Gorostidi Duque. Mónica Lanchas Lanchas. María Antonia Sexmilo Olondris. María Eugenia Iraola Ariceta.
Rosa María Chivite de Miguel. Carlos Arce Álvarez. Y acabamos con el departamento, porque si no el año que viene no va a haber nadie para que nos cobre vais, que ricasco, los impuestos. Vamos con el departamento de infraestructuras, Aintzane Oierbides, que ricasco. José María Baños Montes. José Basagoiti Antero. Francisco de Asís Hernando Aracama. Eta departamentuarekin amaitzeko, Jose Mari Azpeitia Rementeria. Eskerrik asko. Departamento de Políticas Sociales, Maite Peña, eskerrik asko. Alfonso Luque Pozo. Estíbaliz Pertusa Ayerdi. Lourdes Martín Nieto. Luis Molina de la Torre. María Aránzazu Iturralde Cardenal. Ondo. Maite, amaitu dugu. Eskerrik asko. Y ya, último departamento, el Departamento de Medio Ambiente y Obras Hidráulicas, José Ignacio Asensio. Eskerrik asko. Patxi Tames Urdiain.
Maria Munt Duran. José Ramón Nates Díaz. Eta María Belén Zapiain Pacheco. Eskerrik asko diputatu nagusi jauna, eskerrik asko Asensio jauna. Bueno, oso ondo, haze afizioa, txaloak ere utzi diezue txaloei behintzat hasi eta bukatu arte. Onaxe esan behar nuen, baina ez, onaxe ez. Hasi bezala, amaituko dugu ekitaldi hau, demodeko artetekin esango dizuete. Mikel, Joli, Iker eta David dira beraiek, batzuk naparrak, beste batzuk gipuzkoarrak, aurretik ere ezagutzen genituen, hauek egon ziren Baskulinari Center inauguratu zuten egunean, edo zinemaldiaren inaugurazioan eta klausuran ere bai, 2016aren inaugurazioan, beraz, Donostian oso ezagunak ditugu, eta merezi du, beraiek ere azkeneko minutu hauetan behintzat, beraiek ere entzutea. Muchísimas gracias a todos, eskerrik asko guztioi. Ezkil gabeko elize eremu emankorra Gizamur zuriko zure ardientzat Oi baldor bat eguzkieta izeido matxardo ibai galbo marena Oi Lur gorri harri landu maio eta xixelaren kantu Gitarra asko alakiketan Armeniako kanu Oi baldor bat Esazun orzen bidetik baztertu zintuen badarikatua Zure irriño erromanikoa erdi izoztu eta leroturik utzi zuen madarikatuaren
Eskerrik asko. Bueno, placer handi bat da guretzat hemen egotea, egun berezi honetan. Y bueno, esperamos que sigáis disfrutando con nosotros. Bueno, esperemos que estáis disfrutando, ¿vale? Y que sigáis, si lo disfrutáis. ¡Hala, dale! Maitia, maitia, maitiak galdekin, maitiak galdekin zautan, maitiak galdekin zautan, poita nintzanez, polit nintzela baina, larrua bez, maitiak galdegin zautan, tremu nintzanez, maitiak galdegin zautan, tremu nintzanez, premu nintzela baina, etxerik ez, maitiak galdegin zautan, lana banuenez, maitiak galdegin zautan, lana banuenez, lana galdegin banuenez, galdegin lana banuela baina, nola baina gogorik ez, lana banuela baina, gogorik ez, lana banuela baina gogorik ez, lana banuela baina gogorik ez. Zure begiek mintzen naute, zure ahoak beldurtzen nau, niretzako naiz induket sentimendu muga ezinak. Zure begiek mintzen naute, zure ahoak beldurtzen nau, niretzako naiz induket sentimendu muga ezinak. Gaixuak hil behar dugu, guk biogozez, gaixuak hil behar dugu, guk biogozez, gozez hil behar baina, elkar maitez, elkar gozez hil behar baino, elkar maitez, gozez hil behar baino, elkar maitez, gozez hil behar baino, elkar maitez, gozez hil behar baino, elkar maitez. Eskerrik asko. Bazen abesti lasai batekin. Behin batian oiola, eromeria da, antxe ikusi nuen, neskatxaba plaza, txuria baino harinago dantzan, hurase bai polita, hain politi pasan, esan nion desio, senti nuen izan, arekin izketa bat, nahi nuela izan, kontatuko dizu, zer esan nionetan, nola erantzun zitan.
polita zera, polita guztiz bat, baina alere zaude, oraindik ezko gaitezke dio, esan zaidazu bat. Nik zurekin ezkondu, nik zurekin jaikai, nik zurekin jaikai, nik zurekin Behin batian loiola, erromerian zen, antxe ikusi nuen, neskatxaba plaza, txorria baino ere, harinago dantzan, ulatze bai polita, hain politita zen, behin batian loiola. Adizkide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertzoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, hiltzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia. Nonago zelarretan nure peleko hartzaia, mendiegaretan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Nonago zelarretan nure peleko hartzaia, mendiegaretan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Ezia urraturik, libratuen kanta, lotura guztietatik, gorputzaren mugetatik, azken sentitu nahi nik, azken atzauela. Bertzorizako inoz ezan ezin diren, ez dalitako egien, oiuri bortitzena. Bortitzena. Nonago zelarretan gure peleko hartzaina, mendiegaletan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Iesetan joan nintzana, mendiegaletan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana.
Mil esker, mil esker. Plazer bat izan da guretzako, gaurkoan zuekin hemen ekitaldi honetan abestu balizatea. Eta lehenoko Latzek gure kurrikuluna irakurri du. Bueno, gaurko ekitaldia gure kurrikulunean bihotze sartuko dugu. Mil esker guztioi. Mila esker. Eskerrik asko.